Jendetza bildu zen larun batean Maulen, baterak deitutako manifestazioan. Mespretxurik ez lema zeraman pankartaren atzean, 3500 pertsona inguruk Ipar Euskal Herriarentzako lurralde elkargoa aldarrikatu zuten. Honekin batera, euskararen koofizialtasuna, berezko unibertsitatea eta laborantza ganbara ofiziala ere eskatu zituzten bertaratutakoek. Nahi izan dugu manifestaldia hemen egin, Ipar Eskualerriaren lurraldearen kohesioa atxikitzeko, eskualerriko jende guztien arteko elkartasuna sustatzeko, eta dakizuen bezala momentu honetan hain zuzen eskual lurraldearen eta perimetroa ere zalantzan baita hor kantonamenduen berrantolaketarekin, beraz guztiz importanta zen gaur honat etortzea. Babes handia izan zuen manifestazioak, besteak beste Udalbiltza, Lab, EAJ, Ernai, Bizi, Seaska, Aintzina, EA, Aralar, Sortu edo bertako hainbat gaztetxe izan ziren mobilizazioari sustengua adierazi ziotenak. Ekitaldian borroka ziklo berri bat abian jarriko dutela iragarri zuten baterako kideek, eta zentzu honetan, ezagupen instituzionalaren bidean urrats eraginkorrak ematen jarraituko dutela azpimarratu zuten. Azkenik, abenduaren 28an Seaskak Baionan deituriko manifestazioara joateko deia luzatu zieten herritar guztiei.